nagusi San Pedro. Hemen dira Astillerokoak. Azkeko lanetan hortxe da Arostegi Istriborretik eta Zunzunegi Ababorretik. 9-10 segundo maniobra ostean San Pedro Pedreñari. Tiran 12-13 Astillero 15. Calisto Presmanes gurekin, Pedreñako presidentea. Bueno, Calisto, finaliza ya la primera parte de la temporada en cuanto a la liga hace referencia, con muchos altibajos por parte de Pedreña. Arrancasteis bastante bien, después alguna regata no tan buena, pero últimamente no estáis acertando. Sí, encima es en un momento muy crítico, estamos un poquitín con dudas y bueno, hoy parece que estamos haciendo una regata un poquitín mejor que la de ayer y a ver si cogemos un poco de confianza para la regata del jueves, ¿no? Que es muy importante para nosotros. Se trata de eso, ¿no? El aspecto moral en este momento, intentar estar hoy entre las 7 mejores, es que eso siempre ayuda. Sí, la motivación es especial, ¿no? Porque lo que tú dices es estar entre los 7 primeros en la Concha, pero va a estar muy difícil y bueno, a ver si hoy podemos hacer una buena regata, coger confianza y somos conscientes de que podemos estar ahí, ¿no? Y por lo tanto vamos a luchar por ello. Hay que realizar un último esfuerzo, todavía queda ese otro objetivo, ¿no? Estar en la bandera de San Sebastián y finalizar después la liga. Sí, ahora lo más importante y lo más inmediato es la clasificatoria y la Concha y luego también pues acabar dignamente en lo que es en la Liga San Miguel y a ver, y ya ir preparando un poquitín también ya cara al año que viene. ¿Está cundiendo el desánimo? Hombre, un poco sí, quizás no hemos cubierto las expectativas que estaban puestas en nosotros y bueno, un poco de desilusión sí que tenemos. Mucho ánimo. Venga, gracias. Presmanes jauna garbitz egiten lehen entrenatzaileak ere hori egin du eta barne kritika hori beti da berazgarria eta hobe da ausarta izatea momentu horietan, baina oraindik asko dute jokoan denboraldi honetan. Erne San Pedrorekin gaur txanda irabaztea bakarrik ez, aurkariak ikaratzea ere lortuko dute San Pedro tarrek Donostiako sailkatze estropadari begira, Jose Luis Erkitz. Pixka bat nik uste dute gaurko estropadatzo eta gaurko estropadan helburu hori dela, taldeak ikusi non dauden kokatuta eta pixka bat erakustaldia egin lehenengo beraientzako taldeari begira barne azterketa bat eta bestea beste taldean erekiko diferentziak eta berre nola moldatzen diren. Hortako atzoko eremua eta egoera oso ona zen, ia berdintxu, baldintza berdintxuak gerta daitekelako Kontxakoarekin. 9-10 segunduko tarte hori mantentzen ari da Pedreñaren aurretik San Pedro, tiran 13 Astillero 18, tiran titularrekin ari da eta burruti dabil, ez da posik izango Dani Perez Fandino entrenatzailea. Astillero hiru titular falta ditu, hala ere 18 segunduko atzerapena, haunditxoa iruditzen zait, bagoaz San Jose ontzira une batez. 4 atrás, 5 atrás, 6 acaba. 7 acaba. 8, estamos corriendo, estribones. Hay que dejar espaldas atrás. Aguantar la presión. ¡Ay! ¡Ay! Ahí va Zuzu, va. Peso en palas al final, equipo. ¡Va! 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 Presioari eutxi, baina ezatea erresagoa egitea baino gero ikusirik aurkariak badoa zela. Eusten orain Pedreña ari da San Pedrorekin duen lehia horretan 8 segundora. Eusten ari da San Pedro bere laugarren kale horretatik eta hori, difentzia hori behin lortu ezkeo, lasai arraun egiteko, bakotxak be ritmo hartu, be egoerara moldatu eta pixka bat urrengo txanda eta begira eta denbora onena egitea, ez esan bigarren luze horretan San Pedrok diferentziak ateratzea lortu dula, izean laguntza pixka bat egin eta orain aizea aurka daukate, nik uste dute lehenengo txanda baino zertxo bat muituago dagoela, gutxi, baino lehenengo txanda baino aize gehiago dago. Asko ez, pentsan zauzue orain bataz beste kalkulatzen dugu kilometro txoren bat izango dela orduko, lehen utxaren urrengoa 0,1koa zen, baina hor kanpokaldean beste erabatera joko du behar bada eta hori antzematen da bai. San Pedro 10 segunduko abantailarekin hasiko da, bere azken ziaboga egite.
Kaikukor 14 eta 59 markatu du, 3 segundo azpitik bizkorrago beraz, San Pedro 14 eta 56arekin. 10 segundora Pedreña. Tiran 15era. Eta hortxe da Astillero 20 segunduko atzeraperarekin. Eta maniobra ostean, 9-10 segundo bai. San Pedroke Pedreñari. Tiran 13ra. Hemen dira Astilleroko gizonak. Salsamendiren urdinak. Eta San Pedro nagusi dugu txanda honetan. Ea orain ze gertatzen den azken luzean. Norabidea ere San Pedroke laugarren kalea duenez bereari eutxiko dio. Eta besteak aruntza joango dira seguruenik, hori gertatu baita lehen txandan ere. Eta gurekin da Josetxo Aramburu, San Pedroko presidentea. Josetxo, lehenik eta behin zorionak. Demoraldiko lehenengo helburua aspaldi gainditu zenuten. Bigarren hau ere garrantzitsua da zuentzat, 8. azken 2 estropadak egiteko aukera. Eskerrik asko. Bai, guetzako oso garrantzitsua zen. Lehenbiziko objektibo bat zen mantentzea, kategoria mantentu. Hoia lortu edu. Oain, bigarren txandan sartzea, nik uste ja lortu deula. Eta atzoko eta gaurko estropadak ematen du osunak izango dira. Eta kontxako behira moral askokin. Aitor Baldak lan hona egin du horreko urteetan San Pedron, aldaketa asko, Gabi Larrinagarekin, bikain Gabi Larrinagaren lana ere, pentsatzen dut, pozik egongo zaretela. Bai, oso pozik gaude, Gabi Larrinagarekin. Lehen ere, Aitorrekin baita ere, baina ja hau izan beste denborada pasada. Oain gaude beste bloke batekin, aldaketa asko, gure bildurra zen hainbeste aldaketakin abe zer nun gelditu. Ikusten nahi gara lan oso nahi dugu neguan, eta hain oso pozik gaude estropada ikusten. Eta demoraldiko uneri garrantzitsuenera gainera oso ondo iritsi zarete. Kinil askotan lehen etzineten agertzen gehientsuenetan, orain hasi zarete pixkana, jendea ikaratzen ari da zuekin. Bai, kinaletan hasieran inork ezun apostu San Pedroen. Oain gu jendea esaten nahi lanakin lortzen da gauzak. Oso importantea da, eta gu lan asko egin digu, mutikoak oso konfiantza handia dute behen artean, eta hau da kirol ekipoen eta kirola ekipua, eta denan ikuste dut ondo egiten nahi gauzak. Konfiantza balio du, suerterik onena. Eskerrik asko. Aurretik dator San Pedro ikusi 14 segundo Pedreñari. Eta hori bai, Kaikurekin konparaketa eginda, segundu pare bat besterik ez, Argi dago Kaikuk estropaderen bigarren zati hortan, 3. eta 4. luzeetan lortu du Errenta Hondarribiren aurretik, eta ikusten da hor estutu dutela gorputza horre Kaikutarrek. San Pedrokoek horren berri izango dute, baina une honetan parean gerituzke San Pedro eta Kaiku eta San Pedro. Eta horre beste burruka bat dute, eta barne informazioa izango dute San Pedrokoek, eta motivazioa izateko beste argudio bat orain. Ba, joek ez dago horre GP-san segundu horien aldaketak pixka bat bagan araberakoa da, ez? Haize pixka bat jotzen du, beraien aldekoa da, eta esan behar da hori, San Pedro 4. kaletik lanean ari denez, ez du laukerik, 5. kalea horreta joteko, aldaketa hondik ezin du egin, illa bere kaletik joan behar du, baina etekinak ateratzen ari direla, bagaz aprobetxatu nahi horretan, ez? Eta tiran bigarren kokatu da orain, aurre hartu dio Pedreñari, Pedreñak lehen kaletik ekin dio lanari, tiranek bigarrengotik, eta hortxe izan du aukeratxoa Galiziako ontziak. Garbi orain poparian hobeto dator tiran, zuloa sartu dio Pedreñari, San Pedro tirani 11 segundo orain, maniobra garaian 15 ziren, lan ikonena luze honetan tiranari da egiten. Baga hoiekin izugarrizko aurrerapen egiten dute, San Pedro ez dute harrapatuko, baina bagan atzetik oso ondo hartzen ari dira, 40 bat San Pedro tiranekoak, ez? Kaikuke 19 eta 48an amaitu du,
Orantxe San Pedro, kemeretzi 47 izango da Kaiku eta San Pedroren arteko leia. Oso ongi orain galiziarrak, 6 segundora heldu dira. Oso bukaera ona. Oso ona galiziarrena. Hemen dator Pedreña. 16 segundora Pedreña. Bikaina benetan galiziarren luzea, eta orain Astillero helduko da. Astilleroren atzerapena minutu erdikoa izan da.